Kaixo, Mikel! Kaixo, Jenny. Zegur! Ondo. Zer ilusio, eta bakizu segiten ilusio handiena, zu egotea, elkarrizketa bat, hemen ondoan egitea aspaldiko partez. Eanki. Eskerrik asko gonbidapengatik. Zuri, egotea gane, zegur, Mikel. Ondo, guain oporretan, egizan, deskansatzeko aukera pixat eukiet, eta hartu, egizan. Aste santutan gaude, eta pertsona bat aste santuan opogetan baten badago, hori nagusiki esan edo irakaslea dela, Bai, baita, bai, ondo asmatuzu, bai, irakaslea naiz, azkeneko urte guztietan klasek eman ditut, eta baita ere musikari, azkenen bi lanbidek ditut. Guazen musika mundua. Nola esistean musika munduan? Musika mundun? Musika mundun, ni bateri jolea naiz, baina musika mundun egizan, musikakin kontaktu eukin lehenengo aldie, esango izan zela dantza bitartez. Euskal dantza bitartez, oso txikien nintzela, 4-5 urterekin edola. Eta hori izan zen ikusten musikakin, erritmokin, musikakin eukin lehenengo kontaktue. Gero ja berandu isego, bateriko afizioa hasi zen, ez dakit nola piztu ziteiten egizan, misterio bat izan zen. Ez dakit oso trastea hundi dalako, akustikagatik, ez dauken soinugatik, baina, ja, 8-9 urtekin hasi nintzen bateri ikasi nahi nula, ez dakit zer, gurasoi eta 11 urtekin, bai hasi nintzen ja bateri ikasten Ordiziko musika eskolan. Bada, zenbat denbora eman zenu dantza egiten? Dantza egiten, esan dizutena, 4-5 urtetatik, oso txikitatik, 17 urte bitartean, bai. Aizuko dantzak emango zuzun pila bat, Bai, egia esan kriston pila mantziten, bai. Talden ere, taldekidekin, izugarrezko, harremana, ez dakit zer, irakaslekin, orduan genduken oso irakasle hon bat, Joseba izena zona, eta hoxe, oso oroitzapen hona dauzket, erritmokin lehenengo kontaktu, dantzak, pausok, bai. Goierritarra zera. Goierritarra, ordiziarra. Enezaten ditu baina Ordizikoaz. Ordizikoa. Eta Ordiziko musika eskolak gainera baduelako indago berezi bat, badu izen bat, hortik eta egia musikari eta hortik ezagutzen dut honek agamendia eta horako jenea esan ere ez dela edozein eskola Ordiziako musikari batentzat, ez? Bai, nire kasun, azkenen, musikari guztik edo, behintzat nire kasun, beti izaten dut oso garrantzitsua dela tokatzen zaizkizun irakaslek, ez? Eta nik zentzu hortan kriston suerte hau ginen. Ze lehenengo irakasle izan zen bertan, urte betez bakarrik, izan zen Carlos Arantzegi. Dala oso bateri jola ezagune eta Euskal Herriko bateri jola guztintzat nahiko referente. Eta horrekin hasi nintzen, eta ondoren Iñaki Telleria, perkusionistakin izalgoa, irazabalgoa da, eta horrekin, eta gero hori ordezkatzea etorri zen Iker Uriarte, betagarriko bateri jolea Gasteiztarra, eta orduan, eukinun kriston suertean. Musika eskola berdinen, olako mailako 3 irakasle eukitzea, ez? Eta orduan oso ondo. Eta dantzari bat, edo dantza ibiltzen bat, nola jutea instrumentu bat ikastea, nola ematen du salto. Ja, bai. Dantza baita, zan afizio bat zan, baina, egia esan, nik uste, ez dauket, egun bat gogoratzen dutena bereziki, guaintxe bateri ikasi nahi dut, baina, esan dizuten alen, uste, instrumentu behak ez, bateria, instrumentu bat oso handie, pila bat instrumentu
pila bat instrumentu ezberdinek osatzen duten instrumentua hau da. Dauzke, tamborrak ez, platerak, eta nik uste, haundi ezalako ere bai txikitatik ez, esaten duen, joe, ze erakarpena, eta gero dauken botere akustikoa ere, horrek erakartzen ziren, hau da, etorri zait historia bat, aitakin eta Donostia joten nintzenen eskaparatetan eta gelditzen nintzen bateriri behira, esaten nuen, nik hoi jo nahi dut. Hola, txikitatik eukidete erakarpen berezi bat, eta gero musika entzuten nuen ere, nire arrebak eta jartzen zikaren diskak, beti baterin asko fijatzen nintzen. Orduan, uste oso gauza primitiboa eta oso... Orduan, hortxe. Eta jakingo zenuka izaten zergati bateria eta ez gitarra bat edo pianoa. Nik uste erritmogatik, ez? Dalako oso gauza, erritmoa beti da oso gauza primitiboa eta nahi behintzet pertsona zela horrek erakartzen dit, ez? Erritmok. Zeraka berezia zuretzat erritmoa. Zer dauka barkatu erretikatu? Zeraka berezia zuretzat erritmoa. Jo, kantutan eta da basea esango genuke, ez? Azkenen, hiru elementua diren badez, melodia, harmonia, erritmoa eta gugare hor basea. Ez dagoetan kiroletan bezala esplikatzea atezain, ez? Hor gare atzen, ez? Atzen eta oso lur tinko bat eraikiz, gero beste guztia gainetikan eraikitzeko, ez? Horrezeko musika eskolatik aterazinez, bateria ikasita esan dezago. Eta zer egitzen duen? Ondoren, Ordizko musika eskolan ikasi, bertan nebilela, ja 18 urte bete eta bakizu, orduan 18 urtekin karrera bat, zer ikasiko eten, ez nekin oso ondo zer ikasi, musika asko gustatzen zitzaiten, orduan zentzu hortan, berriz errepikatuz suerte aukin duen irakasle osonak nintula, eta pixkat gomendatu ziaten, musika ikastea, karrera bezala ere, posible da. Dauzkezu musikene, Donostiko, Goi Mailako Iruñan ere zeon, Bartzelonan ere zeon, orduan, nik ez nekin, hoi ikastean eukela, zera baten ez, etzan opzio bat. Orduan esan, aukera hau badau, baina hasi nintzen magisteritza musikala bazpare ikasten, alde 4 hilabete iraunitun. Eta 6 garbi ikusi esan, hau ez da nerea, eta nik nahiet bateria jo, eta orduan bai Iruñan eta bai Donostin, frogak initun. Eta bitan hartu ziaten, eta orduan Donostia aukeratu nun, irakaslegatik, momentu horretan, eta baita Ordizitik, gertu xego, eta hoxe. Eta Donostin hasi nintzen karrera ikasten. Kontserbatorioa jutea beti da mundu bat, kontserbatorioa potoloz beteta, baina behin zaudela, nola aukitzen da bat? Jo, esan netzako izan zen, kiston deskubrimentue. Nik ez nekin, ordu arte ere ez nuen ezagutzen musikarire asko, ez? Horta dedikatu nahi zutenak, edo ikasi nahi zutenak, edo... Azkenen, Ordizin, nik banauzken gauzak, banauzken lagunek, hoiekin musika inez, baina betire, era, ozio bezala, ez? Eta, de repente, musiken esartu nintzenen, ezagutu nun jendea, nire ibilbide berdini naizena. Bai kanpokoa, bai nire generazioan ere, Madriletik jende asko etorri izan, eta orduan, egizan, han barrun, esan dekiten gauza nagusina da, jendea ezagutzea. Musikari asko ezagutzea eta beraiekin jotzea. Musikenek balogo pila bat, emango zukezu, zuke esan zu jendea ezagutu, baina musikalokiak jantzi zinen edo bateriaga zeago zaitu zinen. Guztiz. Horre ere kiston irakasle puxkak genitun,
eta azkenen, esan barrauket, jaseko karrera ikasi nula, ze azkenen hori hor bakizu daula, bi adar nagusi bat klasikoa, eta bestea modernoa edo jasa, ez? Eta orduan, jasen, claro, nik ez nekin asko esan. Nik etorren pixkat, ordizin, punk, rocka, ska, eta holako estilok, eta jasa ere, netzako zen mundua, ez neukena idea askoik, eta orduan hor, hasi nintzen improvisazio ikasten, teknika, holako gauzak. Ebenak Donosti iten da Jasalde famatua. Zer egunte daka jasak beste musika mota batek ez duena. Esailazunik edo zerez. Netzako, guentxe esan dituten, jasak dauken nagusina esango nuke, edo nahi bintzat erakartzen ditena, baita garantzitsua da improvisazioa. Improvisazioa. Bai egizan hor, esan ditutena, musikenen ere ikasi genuen jasak, 100 urte gutxo gara ez, da historia baldin badauke, 1900 da gutxitikan orain arte. Azkenen hori, danatan ematen dana da improvisazioa, ez? Azkenen. Eta, esan nuke elementu daukela ritmo asko, suina, baina batez ere improvisazioa. Noiz, aitzinen eskoletan lanean. Eskoletan lanen? Irakasle bezala. Musikene bukatu ondoren. Claro, ez dut esan, baina musikene bukatu ondoren junitzen master bat ikastea ere, bateria master bat, Holandara. Bai, Holandara 2 urtez, eta han Holandan 2 urte ikasi nitun, eta Nueva Yorken ere bizitzan nintzen 5 hilabetez. Baita ere bateri mundun eta ikasketa mundun, da klase asko jasotzen, eta orduan, 2 urte horiek amaitu ondoren, Madrila erabaki nun jutzea bizitzea, esan bezala, musikenen Madrileko lagun asko initun, lagun musikari initun, eta bizitzak horreale eramantziten, eta Holandan bukatuta gero masterra, Madrila junitzen orduan Madrilen, hantxe ja musikari lanetan hasi berri nintzela, eskola baten sartu nintzen agiko izan zen, 2000 eta, esango dizut, 2016-en, ja hor musikari profesional bezala zen nintzela eta klasik ematen. Altzegia hartuko dugu lehenengo ordua, Nueva York esan ezo eta Holanda. Bai, oida. Zemuz. Kriston esperientzia. Bai. Musikenen 4 urte ikasi eta gainaz, bertan ezagutu nituen beste 4ekin erabaki genuen Erbetara jutea, Holanda jutea, zehazki Groningen izena duen herri batea. Dau, Amsterdametik 2 ordu terdi trenez. Bastante iparralen, bastante urruti dau. Eta hoi, kriston esperientzia izan zen. Hor ja, estatu mailan beharren, ezagutu genuen jendea, mundu guztikoa. Bai koreanok, bai rusok, bai libanoko jendea, italianok, han zegoen itzugarrizko nasketa eta jende asko eta kultura ezberdinekin horren astu ginen, eta asko joen eta asko ikasi genuen. Zer musika entzutea lugalde horietan, edo hemen bezalakoak egia ingelesez, edo zer musika entzute webe haiek? Bai, nik uste gu bezala. Segun ze pertsona, batzuk entzun dute gehiago lurraltako folklorea, hori dela pixkate, ez? Identidadea mationa baitare. Baina, nasketa. Orokorren nik ikusi nuna, kriston nasketa. Gu bezala bai, denetik. Eta niperen komentatu dau, jaseko adabetek jongiara zuge ikasketak nagusiki. Bai. Eta ez, jasa entzutea. Bai, entzutea. Bai. Nola entzutea da jasa zuge ustez? Nere ustez jasa? Bai. Zuzenekon. Bai, ez? Nik uste baiet. Nire, karo, ikasketak hasi aurretikan esan dituten bezala ez nintzen oso zalea. Nien etorren beste mundu batetikan, eta hor jasa, haseran ez ez ulertzen. Eta nik esan nahi zut, entzulen paperen jarrita, baita ere ulertzen eta askotan jasa izatea gauzat arraroa. Edo zaile, edo oso
Bai, eta garo, ni hor mundu hortan sartu nintzelako, guain ere ulertzen dut, ez? Ba, orduan, nik nire esperientzitik esan deketena abintze da, jasa edo improvisazio orokorren, ze, karo, jasare, gaur egun, karo, nik adibidez iketen jasa, ez da jazz oso tradizionala, bizik eta nasketa asko da, ezke? Osa, ni punketik nator, rocketik nator, elektronika asko guzti, osa, orduan da, betire improvisazioa dauken musika, iruditzen zait, zuzenen entzutekoa, dala betire, osa, zuzenen entzuten baduzu hobeto. Ba, Bai. aizoko ezagre unkigabiago, Bai, ze da oso momentuko musika, ez? Improvisatzen dugun, da, azkenen bertso bezala, ez? Bai. Bertso dan improvisazio asko da, orduan baita ere zuzeneko entzutea eta behin arteko interakzioa eta behin arteko galdera erantzunek entzuteko zuzeneko dauken xarma, pues, jasan berdine. Euskal Herria itzule eta irakasikuntza sartu zinen, ez? Irakasle? Bai. Baita ere, bai. Eske, bueno, duela 2 urte dola Madriletik itzuli nintzela, ze Madrilen 7 urte pasai jutor jotzen, bai, 7 urte Madrilen. Holandan 2 urtik hasita gero, Madrilea jo nintzen, eta bertan talde ezberdin egon jotzen, klasek ematen, eta orduan duela 2 urte etorri, eta egon nintzen lehen urten, Isidro Larrañagan Tolosan. Bai. Tolosan klasek ematen. Justo, David zei ordezkatzen, David Gorospe, uste ezagutzen dut. Ikusi dut elkarrezketare Zagauzukoa. Eta orduan sartu nintzen hor Tolosan, eta aurten nabil ordizin partikularrak emanez, eta Donostin ere asteazkenetan klasik ematik. Hoi, klasik ematena urtez urte, nire kasu nintzet aldatzen dijo. Ez dana horren beste aldatzen da, musikari, ez? Hoi azkenen beti, baina klasena betire urtez urte momentuz aldatzen dijo, asike. Umei beti, edo ez? Barkatu? Umei emertera zu klasea. Ez beti, ez denetik. Eskolatan ere, perfil ezberdinek egoten die. Bai egia esan, egon naizen eskolatan, gehien bat umek izan diela, 9, 15 urte bitarte, baina denetik eduki ditut, eta batez ere partikularretan ere, klase pribatutan, hor, zarrak, gaztek, denetik, bai. Eta adibidez, klaseak emertako orduak, zeina zuen mugu nagusia, porque zer elagazen nahi ez uberaien nagusiki. Galdera ona, nik uste, musikakiko pasioa. Pasioa. Bai. Benetan barrutikan itxeko gauza bat. Eta bizipen hori, ea engantzatzen din horrekin baita, ez? Nik uste saiatzen naizela hori, jolas bat bezala hartzen noski, ze azkenen da jolastea eta ondo pasatzea, naiz eta heldue, o umea izan, jolas bezala hartu barra dago gauza da, eta baina hori, pasioa eta saiatzen naiz transmititzen. Eta igualokaren hau baina helduak ez doazte gehiago denbora pasado ikasteko pasio gehiago ginen eta nahi dutelako edo antzekoa da umeekin edo. Zogetik beti umeak eta musika, bale, eskolaz kanpoko ekintza. Sagetzea ezik eta multzo baten bezala, ez? Bai, hor, garo, esan ditzen bezala perfilen arabera asko aldatzen da, baina bai egia esan, umetan ere asko ematen da, edo batzutan ematen da, ez da, pixka denbora pasa, baina, denbora pasa hori ere garrantzitsua da, eta denbora pasa horretan, igual, haseran ez die asko engantzatzen, ez dute interesa hundirik, baina gero bukaeran irakasleen arabera edo derrepente pizten zaide zerbait, eta, engantzatu iten di instrumentu horrekin, eta horiek izan da izkia etorkizun baten musikarik, baita ere, edo irakasleek, edo loko zea. Eta heldukin bai, azkenen helduko dielako, edo, bere garaien ez dituzten gauzak igual errekuperatu nahien edo, aia juten ideia garbigo batekin, edo, baina, esan bezala, pixka de todo, Da, naste borraste bada, baino. Mare, zazpi urte, bai. Mare, asko emango zezune bai, Bai, kriston pila, bai. Batez ere, indituten proiektuk, musika proiektuk esan nahi dut,
eta ezagutu duten jende guztie Madrileko kontzertutan, jam sesionetan, eta indeten sarea esango nuke. Guaintio mantentzen dutela. Eta juten naiz, jotzea eta juten naiz. Eta taldeak, betan sortutako taldeak, Hoi da. ezagututako jendea, gainera esan dezagun jasa Madrilen egongo baino ez da Donosti bezala, Donosti jasa Madrilen da zerbait polita originala, Bai, alare jasa, Madrilen, itzugarrezko jaspila. Karo, Donostin gertatzen dena, nik uste baita ere da, dau jasaldia, eta jasaldia da sekulako festivala. Kristo handie. Baina gero urten zehar ere, ez da horren beste ere ikusten. Naizta, bada musikene, ikasle asko dare, eta zer, baina gero urten zehar, ez diek jazz kontzertu asko ematen Madrilen adibidez, bai ikusten ez gauza bat konstantegoa. Azkenen asteroko gauza bat, bai sala gehiago dare, azkenen jende gehiago bizia, hiri krestona handia da, jende pila bizia, eta orduan, baitare dau mugimendu gehiago konstantegoa, gauza gehiago dare. Baina, hemen Euskal Herrin gutxinak gare, haide oso gauza interesgarri egiten, Eta kontzertuetan adibidez, zu oso no pasako zenun, ez? Kristona, nahi pila gustatzen zait, Zen zuge helburua kontzertuetan. Kontzertutan Madrilen edo orokorren? Orokorren. Galdera, ona. Kontzertutan nire helburu nagusie, azkenen ikuste dela momentue bizitzea. Bai. Momentue bizitzea, daun jendekin, zurekin, elkar banatzen nahi den jendekin, baitare ikuste atorrian jendekin, momentu bat bizitzea. Eta momentu horretan egoten saiatzea eta asko gozatzea. Kuriositate badakat, Mikel. Bateria batekin musika konposatu daiteke. Galdera ona. Zergatik beti pentsatzen du, konposaketa, gitarra edo pianoa, eta bateria beti da lagunkak bezala. Baina bateria batekin soilik musika konposatu daiteke. Noski baietz. Nik musika konposatu daiteke edo zer gauzakin. Nik uste edo zer gauzakin. Baina, batzutan gauza batzuk, depende pertsona, lagungarriago izango da, gauza bat eta beste bat. Nire kasun adibidez, bateria oso egunerokon jotzen dut. Dutakuet nire rutina, entrenamentuk izango bali bezala ez, juten naiz, goizen jaiki, gozaldu eta lokalea. Venga hor, 3 ordutxo sartzea, eta gizera. Bueno, ez beti aldetenen, ez da eguneroko gauza bat, baina saiatzen naiz ez, pixkat hor oitxura jukitzen. Eta karo, hori da azkenen, instrumentekin dauketen harremana, ez? Kasi, meditazio moduko ez dela. Baina, klaro, gero, konposatzeako garaien, nik ere konposatzen dutela, betire pianokin konposatzen dut. Beti. Segurioso, Bai. Eta piano oso berandu ikasi nun, eta ez naiz piano jolea. Ez dagoet maila hori, baina betire piano. Azkenen asko laguntzen dit baitare bateria egunerokon dauketen instrumentua da, eta pianoa jotzen dutenen, azkenen da gauza oso ezberdin bat, eta horrek inspira egiten dit. Pianoa jo, abestu, eta juten naiz beti bezala mobilen grabatzen audiok, ideia onak, edo txarrak, eta gero ja horrekin ja, hasten zera kantu informa ematen. Kurioso daitezen pianoa ez dezuekun ikasi modu profesional batean. Baina konposatzeko erabiltzen duzu eta gian bateria batekin seguruago sentituko zera zuzen, baina sortzeko ez dezu erabiltzen. Bai, nik uste baita ere, claro, azkenen limitazio dauzket, ez? Pianon, baterin, baita ere, baina ez horren beste. Eta orduan, alare esan barra hauket, pianoa nik uste badala oso perkusio, ez?
perkusio. Eta azkenen, behatzak eta, azkenen baterin bale makila dauzkezu eta jotzezu, baina pianok baita dauke bi eskuko, ez? Koordinazio eta oso erritmikoa ere izatea dauke. Baita izatea oso lasai, ez? Bateri ere oso lasai jotzeko zu, baina, bueno. Azken finen da, limitazio horiek baita ere, pianon dauketen muga horiek, nik uste bai iten diatela gauzak simple gotik eraikitzen hastea, eta, bueno, transparente hori izatea, eta orduan abestu alditazkezun gauzak, eta orduan komposizioak ateratzen zaizkiz beti, alderdi hortatik, Bueno, da, kontraste bezala, Tokatu zaizu, noiz zerbait egitea bakarlari buruan. Bia, guain esan barra auketola primizia. Eksklusiba. Otsaien, grabatu nun, Areatzako baserri baten, nire lehenengo diskoa izango dana. Guain arte disko asko grabatu ditut, gero, aztu aurretikan ekarrizkizu topari Hoi atzen. Eta hoxe, otsaien sartu nintzen estudion, esan bezala Areatzan, nire lehen disko izango dana grabatzen. Eta 9 kantu grabatu ditut, dana ni konposatutako, bakarlari bezala aurkeztuko dut disko hau, baina ez bakarlari baterikin bakarrik ez naiz jungo. Eta bateri eta ni ahotxe maizik eta 3kote formatun grabatu dut, 2 lagunekin, pianoa, bajo elektrikoa eta bateria. Baina dana nire kantu die. Nik sortutako kantak, pianon sortutako kantak. Eta zertan oinarritu zera kanta horiek sortu edo egiteko. Zergatik Mikelen Barrenetik nubaitetik ateako da, bakarrik sortu Ez diezerutik zuzuk atea Mikel. Bueno, esan dituten bezala, 2 urte Holandan, 7 Madrilen, eta bapaten, buelta ordizia, ez? Aldaketa hortatikan, atera die kantu guzti hauek, nire barretikan. Azkenen, beti ere gustatu izan zait konposatzea, beti, baino ez dut beti konposatzen. Ez dut, esan dituten bezala, bateri egunero jotzen duten bezala, konposatu ez dut egunero konposatzen. Eta kasualidada, nik uste ez dala kasualidada, baina oso emozio fuertek bizitzen ditugunen, edo bizitzen ditutenen, edo aldaketa handi dauzketenen, ordun inoiz baino gehiago ateratzen zait barrutikan konposatzea. Eta kasu honetan nola izan da? Aldaketa handi bat, azkenen Madrilen 7 urte, ordizia moitu, ordizia itzuli, lagunekin, familiekin berriz ez? Gertu senti, ez? Eta hor aldaketa asko matei, ez? Denbora asuntoare, eta nola... Bueno, aldaketa hori. Eta aldaketa hortatikan izan da 2 urteko prozesu bat, nun asko konposatueten, asko neuken ateatzeko barrutikan, emozio hon eta, bueno, ez? Ez duena bakarrik, denetikan, eta hoxe, horratea diskoa, hortikan. Eta aurkeztu duzu, edo aurkeztuko duzu. Aurkeztuko, eta guain dio, bakarrikin dut grabatu. Dala, nire ustez, importantena, ze hor dau mami guzti, ez? Azkenen musikan. Eta hor duen grabatu deu, 2 egunetan grabatu genuen disko guztie. 2 egun? Bai, 2 egunetan. Bueno, berez egun batek grabatu genuen, eta 2. egunen ingen ditun zuzeneko bideok eta elkarrizketak, eta pakizu hemen azkenen material asko behar da gero promoako, eta gizte. Baina bai, izan zen estudio iritsi, dena montatu, eta horrengo gunen, ostiral batzan gaina, bai, eta disko guztia grabatu genuen egun baten. Zuzenekon, bai. Oso asko, bai? Bai, nahi azkenen bai gustatzen zaiz zuzenekoa, eta ez nun nahi ez dara kriston prozesu luzia izatea, eta nahi nun abestik ere fresko mantentzea. Eta musikariken ere ez nituen ensaio asko egin. Justo grabatu dute Inigo Gordejuela Mendarokoa dala, guain Madrilen bizia, eta nire beste lagun bat Madrileko baitaren Dani Pozo, eta hori, 3 ensaio egin genitun, abestik pixka azaltzeko eta esan nahi, eta pixka forma ikusteko, 3 ensaio, eta estudioen egun baten, grabatu genuen bai. Ordu prestaketa lana
egon hauen improvisaketariak leku pixka bat. Pixka bat, pilo bat. Azkenen bai, nik diskoa horregaitik pixkat bakarlari modun, azkenen denbora gehiena pasaten izan da ni pianoekin. 2 urte kasi, baino gero, zuzenekoa eramateko garai horretan, kontatuet asko miresten dituten 2 musikarikin, konfiatzetelako pila bat, eta zenin, zuek libre aske sentitu, eta jo nere abestik barru-barrutik baita ere, eta listo. Bai. Eta oso ondo indute, así que... Aurkeztuko duzu. Bai, aurkeztuko eta aurreago, guain bakizu diskoa grabatzeakon, guain asketa, masterine, ez, hanbea prozesuare, gero, disketxek, diseinue, orduan, guain hau prozesu guzti horretan, hasiko horretik esan dut primizia, aterako da, baina guain dio ez dakiko naiz. Baina bai. Gero, igual, urrengo mendean, kontzertuak jotzeko asmoz. Bai, noski baietz, eta askokin, azkenen disko bat, ez da, momentuko argazki bat ez, baina gero nik nahitena da zuzeneko eta eraman eta jendekin elkarbanatu baita ere, ez? Hombre, mesedez. Bai, ongi etorri izango zera. Ze musika entzuten duzu zuk? Galdera zabala, Esan bezala, musika oso ezberdinek entzun izan ditut. Galdera beti pila kostatzen zait. Eta gero baita dauzket, ratxa asko. Ez naiz musika pilo bat entzuten duten pertsona bat. Ez da, ez. Azkenen lagun asko dauzket egunero, disko bat eta liburuko ezela dau jendea oso irakurtzalea dana eta benga, liburuk edo benga, diskok. Nik egia esan dauzket disko gutxi eta asko entzun da. Bertzen orduan, gehien bada, musika jasa entzun izan dut, bere garaien, azkenen batez ere jasa deskubritu nunen, ordu arte ez duen ezautzen, roka asko entzun dut baita ere. Roka, ezakit nola, talden izenak nahi duzun edo... Gero funk musika ere eukinun ratxa handi bat, reggae musikakin ere erlazio asko eukinun garai baten. Bai egizan sustrai beltza dauketen musikak bai irakarri izan diate, ritmogatik edo abeslarigatik, baina pixka denetikan. Nirakat agazo bat, ez musika motakin, baizik diskekin. Ni pasan daiteke lasaiago, 7 hilabete disko bat entzuten. Disko bat hartu eta 7 hilabete. Ostra! Entzuten. Egunero... ez. Urtena bezala. Igual, zerbait egiten nahi eta musika jango eta disko hau eta urrengo egunean ze guztua egon nintzen atzo, disko hau jango eta hola. Hoi berez ondo dago, iritzi ezberdin egon, nahi gustatzen zait disko bat hartu, esan dizutan, ez dela ez dauzket, nik ere ez musika asko entzuten, baina badauzket disko bat igual asko entzun da, ez? Eta horrek laguntzen du askotan disko horri zuku guztia ateratzen, ez? Ez fijatzen zaigun baten igual, ahotsen, beste baten baterin, beste baten gitarran, eta asko entzuten bazu disko bat, detaile askotan fijatzea guezu eta benetan atera horre diskoko zukue. Zentzen dira zure zaletasunak Mikel, segutatzen zazu egitea. Musika? Ez ezak! Bai, azkenen baita ere, esan bada, ez? Zaletasun bada, ez? Zaletasun batetik, piston pila guztan zait, eta suerte dugut, horta dedikatzen izela. Eta gero, mendia asko guztan zait. Laguntzen dira eta inspirazioako asko, mendie. Oinez ibiltzea. Oinez ibili mendin, paseok eman, eta egizan asko guztan zaitoi. Bukatzen nahi beha, baina... Bukatzeko guazen jendeari pixka bat, errealitatearen puntu bat
eta gaztea. Zuege gizakia zean kezkak izango dituzu nomalaren bezala eta gauetan pizten diren mamu batzuk loak gendu diezazuketenak. Zentzur dira mamu horiek zekezkatzen zaitio. Begira, galdera hona baita ere. Eta pertsonala. Bueno, azken aldin, nik uste bea, eta batez ere diskokin lotuta hori da joan pixkare, azkenen denbora. Denbora eta produktibitate, osea, produktibo izatearen presio sozial edo sisteman presioik. Bai, horrek adibidez, badauke puntu bat, azkenen musikari gehanok baitare askotan denbora daukeu, ez? Txaldetan klase eman, edo kontzertuk prestatu behar izatea, eta karo, kontzertuk ez daren momentu horietan, adibidez, ze gertatzea denbora horretan, karo, sortzen jarraitzen dugu, produktibo izaten jarraitu barraukeu, edo, sinistarazten digute baita jarraitu barraukeu, eta nik esan guke, nola, pixkat, denbora nola gestionatu. Denbora privilegio bezala, denbora auketa aprobetxen bardet, edo askotan denbora aukitze baita nola itotzen digun. Eta hori esango nuke. Pixkat askotan azkago jute hori anxietate puntuan hau egin behar da eta ez hartu denbora edo zetarako. Aspertzeko ari ez. Aspertzea oso hona da, nik egineko nuke gehiago aspertu. Ze oso osasuntxua iruditzen zen. Gehiago aspertu beharko genuke pixka ikasteko zegoen mundua eta bizitza. Hoi da. Mila esker. Zuri. Bizarko diago agur bat gure ikusle. Noski baietz. Agur. Ale, aio. Agur.